Kiski, korreoak karta bat zekarren guretzat. Zabalezazue balden, ea zer dion? Ara, Paristik zetorrek, eta Messi biri handik idazten dik. Parisko operan, jaialdi handi batean guk parte hartzea nahi ditek. Nolako zoriona. Joango algara, Kiski. Nola ez, Miski eta Kaskamelon. Gu bezalako artista bikain batzuek lor dezaketen gauzarik nabarmenena da hori. Parisko operan kantatzea? Eta nola joango gera Pariseraino? Oso urruti zeok. Bai, hori erabaki beharra dugu adiskideok. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Txapa, txapa, txapa oinez, ari naiz ibiltzen. Aiza, Kiski, tren honetan Tolosara alguaz. Ez, Miski eta Kaskamelon, ez. Tren motore honetan Parisagoaz. Zergatik esaten duzue hori baina? Zera, hor aduna jartzen dik, eta herri hori Tolosatik gertu dagoenez? Ez, Miski eta Kaskamelon, ez. Hor aduana jartzen du. Eta bide honean goazen seinale da hori. Aduana, kontxo. Parisa joateko, triki-traka, triki-tron. Parisa joateko, triki-traka, triki-tron. Zer hartuko ote dugu trena ala hegazkina. Triki-traka, triki-tron, Parisa joateko. Triki-traka, triki-tron, Parisa joateko, triki-traka, triki-tron. Egazkinez gombitoka hasten gara iruro. Triki-traka, triki-tron, Parisa joateko. Parisa joateko, triki-traka, triki-tron. Tren azkar bat hobe dugu ez mareatutzeko. Triki-traka, triki-tron, Parisa joateko.
Endaiako geltokian tren azkar hartu dugu, trikitraka trikitron, Parisa joateko. Trikitron, trikitraka trikitron, trikitraka trikitron, trikitraka trikitron, trikitraka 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 trikitron. Parisa heldu gara trenean gu hirurok, Parisa heldu gara. Iski miski kaskamelo. Hau alda Paris, kiski. Bai, adiskideok, hau da Frantziako hiriburua. Paris, oso handia da, ezta? Noski, miski eta kaskamelon. Ara, Paris munduko hiririk handienetako bat duzue. Bai, apata monasterio edo gaintxurizketa baino handiagoa? Ez lelokeririk esan, miski, askoz ere handiagoa dela ondo argi dago. Eta orain esan jezadazue, atsegina izan aldazuentzat egin dugun tren bidaia. Bai, eta gainera, lehiatilatik hainbat eta hainbat gauza ikusi izan didegu. Behiak, mendiak, etxeak, oioak eta txitoak. Ara, txitoak aitatu dituzunez, miski, dantza polit bat laguntzen duen kanta bat bururatu zait. Hiru txitu txiki oiotegitik jolasera omen doaz basora, eta basoan, gaua heldu zaie oharkabean, eta basoan, gaua heldu zaie oharkabean. Hiru txiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Hiru izan eta biritugula geratzen direnak. Hiru izan eta biritugula geratzen direnak. Hiru txiten artean erdikoak puskatu duela bere mokoa. Bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula. Bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula. Hiru txiten artean handiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta txita guztiak galdu ditugula. Bat izan eta txita guztiak galdu ditugula. Hiru txita oien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Hiru txitu oien ama oiloa, azeriak jandiola lepoa. Eta oioa, azeriak jandiola lepoa. Eta oioa, azeriak jandiola lepoa. Kiski, Parisen geudek eta kaskamelonek eta bilok frantzez tutik ere etzekiagu. Hori ez da problema, miski eta kaskamelon.
Nik oso ondo hitz egiten dut frantsesez. Eta guri, ze asola ikondo hitz egitea? Aiza, zergaitik ez digu zerbait erakusten? Ondo da. Gauza erraz batez hasiko gara, ara. Bonjour esatean egunon adierazten da frantsesez. Bonjour. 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 Ara, orain beste bat. Kutun, maite, lastan esateko frantsesez chéri esaten da. Txerri, azezikinak diren frantses haue. Chéri ez, chéri baizik. Txerri! Urdea! Nahiko da. Hobe uler dezazuen, kanta batez adieraziko dizuet. Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel godorretik. Voilà gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Abekinik rapate, gorrilla jantziri. Bonjour eta bonjour Paris, chéri, Eiffel godorretik. Bailazoak gara, rezuik iskieta, Ez den miski! aurkaska melondan. Ez daki frantsesez, Ez daki erdaran! mutua denez ez da euskarari. Kaskamelon zarran! Kaskamelon data, frantsesez ez daki, baina baietz honek frantses denak parregiten jarri. Paris heldu gara, trenez Hendaiatik, hemengo denak divertitzeko, gau da hau bakarrik. Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel godorretik. Voilà gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Abekinik rapate, gorrilla jantziri. Bonjour eta bonjour Paris, chéri, Eiffel godorretik. Kaixo, empresario jauna. Awala, monsieur Biriondi. Ze burondia duen. Bonjour, monsieur Biriondi. Bonjour, egunon jeunak. Zer nolako bidaia egin duzu, Primerakua. Etorri gara, txeminife azkar batean. Txemi nola diozu? Chemin de fer, esan nahi du, monsieur Biriondi. Zuek frantsesez, akaskamelokas. Txeminife garraioa. Monsieur Biriondi, miskitira, tira. Monsieur Biriondi, abesti batzu prestaturik ekarri ditugu, badakizu, operan kantatzeko noski, entzun nahi alzenituzke? Bai noski, hortara etorri zarete.
behar duten zutea. Gu badakigu, alako abesti, alai bat polikia. Alaia? Bai, noski. Horrixe falta da munduan. Elegantzia, fantzia. Ea bada abestia gai hori. Ea, miski. Bai, bat, bi, eta lau. Alaitasunez gu alai gatoz, alai kiro.